Kaixo txoriene, egun hon, gaur Sigor Iturritak eta nik errezete bat ingou, ez dakit zuriak izen erresa daukan pronunciatzeko? Nireak oso erresa, zurea ez dut asmatu, ni enei saiatuko. Bakitzu ikastolan, esaten ginean esternokleidomastoideoa, eta pila bat kostatzen jakunien. Ba, bueno, gaurko errezetia horti doia. Nik itzulita esango dut, eta horrela hobeto geratuko da. Zuk esan bere benetakoa nola dan? Kolokito keftedes. Bat, bi, iru, esan. Kolokito? A ver, esan berriz? A ver, zerbitzaria jatetxean sartzen Kolokito keftedes. Bai, zerbitzaria sartzen diren jatetxean, esaten dute, iru kolokito, bi kolokito gehiago, ez dut esaten kolokito percebe, Dana. Dana esaten dago eze, kolokito hitzak nahi dago esan, kuyatxoa. Orduan, zuk esaten mozu, bi kolokito, ba, hau, hola, emango txue. Beiteli, ez jatetxe batean, hau da, esatea moduan, nahi ditu, bueno, kolokito percebe, azkenean dala da. Percebe, Percebe, ez da percebea da. Ez da percebe. Katxiz. Keftedes, da, keftedesek nahi dago esan, bueno, greziar hizkuntzan, kruspeta. Orduan die, kuyatxo kruspetak. Ba hori da, baina esan beharrean, lau kuyatxo kruspetak, lau kuyatxoanak, jatetxetan no esaten da, lau kuyatxoanak, zer badakizu zer dan gero kruspeta ez da esan behar, hemen kolokito. Bai, kolokito, ba, bueno, kontauko kolokito keftedesen errezetia. Hasiko gara, tipula eta kuyatxoa birrintzen gazta birringailuakin. Gupor batin, gaztak zanpatuko ditugu eta arrautzakin nahaztuko ditugu. Gero, irina eta hogi birrindua bota, nahasi berriz, belar freskoak moztu, tipula eta kuyatxoa jarri eta ondo nahaziko. Hori dana, frijitsu ingo bolatxotan, eta gero saltza ingo luzokerra zuritxuz, birrinduz eta iragaziz. Gero, kruspetak saltza horrekin zerbitzatuko ditugu, eta barrura. Tzatziki saltza, Hori da, tzatziki. Gure julentzat, txatxaki. Tzatzaki. Bai, ni persebeak eta jolene txatxakiak. Bueno, ba, ez. Danetzako dauko. Bale, ba, orduan hasiko gara, ikusten duzue, ez daukala inungo aragirik eta daukan berezitasunan ikuste dut, dala oso freskua. Ze gero aukiko dauzaltzak, luzokerra, dauka limoia, dauzkau hemen belar freskuak, dauzkau menda eta perrexia gure hortokua, eta gero daukau hemen aneta, samilua bai izaten da euskeraz, dala eneldua. Bai, hau igual supermerkatu haundixetan, belardendetan, eta holan aurkitzuko zue, baina ez da erreixa. Esposo aurkitzen, ba, ez da, ez ebes pasatzen. Gero, lehorra eta bebai saltzen daue, baina horrek besta ez dauka zapore haundirik. Orduan, kasu horretan, ba, ez bota. Zerbait fresko nahi baldin badugu behin, ba, aukeran, belar freskoak erabiltzea hobe, Aizu, bakitzuz lehengunin ikusenen olako truko bat, hau erabili baino lehen, ikusen lehengunin truko bat. Ni beldurre trukoak zelan, perrexia zertako? Perrexia eta bitxu hartzen zinun hemendik puntia bota, batxu, ez da funtzionatzen. Igual txikixauen batetik, eta orduan... Eta zuritzeko perrexila? Zuritzeko bai, eta geratzen zinen bakarrik bustanakin, eta orduan horreixak... Bueno, nik ikusi nagoenean... Oso ondo funtzionatzen zuen. Eta igual holan. Eta baitxu, geratzen zara bakarrik horreixekin. Ona da. Bueno, hor dago aukeria. Bai, hori da. Hau da, bilagun detortzen da, bilo, ni baduka lagun bat, edozein sintoma edo edozer gertatzen bazaio, segituan medikura jumaino lehenago interneten sartzen da. Laguna, zuzara? Ez nik interneten jartzen duenan eren bat sinisten du normalean. Eta arek iten duena, eta aina txarren hartzen du. Orduan, bueno, ba, ez da izu, sudur puntan askure pixka dauka, bueno, ba, sudurra erori behar zaio, horrek garriko dio gero belarriak ere erortzea, eta ez da izer. Eta horrela dinez, a ber, lasai, itzein medikura, mina handia badaukazu, eta medikoa esango izu, ze egia da askoko ohitura hori daukate, eta umeekin batez ere, umeak ez da ize sintoma, eta interneten jartzen dut, umea estulka ari da. Bueno, ba, ja hartzen duzu hortik, estul lehorra dala, mukia ez da izan, eta ja okerren hartzen duzu. Gauza da, osasun kontuak eta horretarako medikura joen, baina gero ikuste dituzu olako, trukuak eta etxean inzeikenak, arriskurik ez daukenak, ondo funtzionatzen badau, ba, behitxu. Bai, hori da, probatu lehenko beti. Eta ez badau funtzionatzen, ba. Bai. Bueno, banik, kolokito keftedes honen inguruan. Kolokito keftedes. Keftedes, inguruan, nire ikerketa indut. Eta berez, kruspeta ero buñolo hauek, jatorria Turkiatik dator, baina gero kuyatxoa tartean baldin badago oso greziarra dira, eta greziarrekin dituzte esan dezagun mundu guztian famatu. Eta Turkian kolokito keftedes hori ditzen dira? Ez.
Beste izen bat daukat. Beste izen bat, baina euskalo zein da. Ez, izena hori ez da, baina, bueno, hortik jatorria hortik datorrela. Eta, bueno, lehen guk hemen erromatar garaia eta asko sartzen du, erromatar garaian edo, bueno, sukaldaritza greziarran inguruan, bueno, guk hemen inditu hainbat errezeta, niri tokatu zait grezian egotea eta gozatu izan dut, bertako sukaldaritzaz, baina, bueno, ja, erromatar garaian bazeukaten fama eta erromarko jauntxoek eta ekartzen zituzten sukaldari greziarrak beraien etxetara, beraien dako kozinatzeko. Eta hori ja bazeukaten. Eta nik enekiena, haitu da, sukaldariok jatetxetan erabiltzen duten txapel handi hori, nik hori bakarrik erabili dut Frantzian, eta zan zerbitzu garaian. Hau da, goizean sartzen ginen, lanean ari ginen, txapel gabe, baina gero zerbitzua bazkaltzen genuen, da zerbitzua 12 hasten zen, hasten ginenean danak txapelarekin inbar genuen lan. Zer, egia da, bizitak eta goten ziela, eta bueno, beste itxura bat ematen du hori. Hori greziarrek asmatu zuten, sukaldari greziarrek. Enak isen. Hor, monastegitan degoten ziren sukaldari greziarrak, eta monastegitan antza, monjeak eta izaten zituzten txapel beltz haundi batzuk. Beraien handik banatzeko, ero jakiteko zein, txapel zuriaren asmatu zuten, eta nik, bueno, hori, egonez behiratzen, eta toki batean baino gehiago, hori ere, interneten ibiltzen zaretenean kontrastatu behar izaten da. Eta jartzen duen nik beraiek, jarri zutela moda, hasi zirela txapel handi horrekin. Nik Greziatik etorri berri nau. Santorinin egonaz, asteburuen, eta nik ez dut bape ikusi handik, txapela txurixaken. Txapela hori da... Han asmatu bai, baina gero praktikan jarri, geixa hemen Euskal Herrixan. Baina hemen nok. Arginanok. Bai, zubijanak argazkin baten, ero lehen zubijanan saioan bebai zubijanak erabiltzen zuen, baina ni jatetxetan... Egun dotore baten dako. Hola, argazki berezietako da. Nola, hau, ez da, bueno, zu universidadean karrea bukatu da hori txapel hori nola da, ematen dizuten titulua. Enaz gogoratzen zelan ditzen zen, baina guk oinatin, ez ginen nolako horik eraman. Hori da oso Amerikanon pelikuletako, hemen erabiltzen da hemen, jartzen dute. Bueno, argazkirako eta deuston adibidez eramaten zen, eta graduazioan eramaten zen. Baina oinatin ez nik pentsatzen dut universidadean arabera, dala, eta gero hori, bakarri da argazkirako gauza bat. Hori horlarako eta olako gauzak. Txapel zuria bezala. Bai, baina ez tozu holan pelikula amerikarretan eta bezala holan. Gorantza ez da botatzen. Zairera botatzen, da horre gauzak izaten dira gixau, pelikuleroak. Bueno, gure kolokitok eftedezekin, gure kuiatxo kruspetekin jarraitzen dugu. Hemen, gazta birringailua erabiliz, egin dugu kuiatxoa birrindu, holan xafla finedan. Eta kuiatxoa daukana da, ur asko. Orduan, hemendik esatozti birrete dala... birretea. Bai, birretea dala txapel hori. Zuk erabiltzen duen, Alberto, birretea? Ez. Kuiatxoak dauka ur asko. Orduan, erabiliko hemendik, behitxu. Errezetamen garrantzitsua da ondo lehortzea gure barazkiak. Eta, bueno, kipulai ere kentzen badio pixkat. Eta nahi izan eskero, usten badu gatz pixkatekin ordu erdi pausatzen, oraindik ur gehiago aterako dio. Baina, bueno, horrela ondo istututa. Hori da. Ikuste dozu zeran, ataratzen jakon ur dana. Gero beraten dozu eta izango da healthy. Bai, hoitxu, emango zuta usuretako eta nik jango ditut kruspeta. Ni jogur krematxua, nik hor ez dauka, zerbait krematxua. Hoitxu, zuk, hau, eta hau. Bai, hoxe, eta ero komunea, korrika. Zuk esan duzu eraten dala, nik ez dut erango. Ez dakit, ez olako gauzak ez modan egoten dira. Nik, Patri, horreko gauzak nire etxean ez dieitzen normalean. Bakit, irakurriten dut, jendeak olako gauzak hartzea dituela. Bueno, modan be. Bakoitza beria. Bueno, hau, garbitxu ingot eta ontsa ingot berdina tipulakin. Tipula bebai, aldozue txikitu, aldozue birrindu, baina, bueno, hau daukogula, ura eta hobeto atarako jako, ez? Azkenean, bakizue, tipula birrintzen dozuenean, ur pila bat ataratzen dela birrintzeko makinean. Eta mosten dozuenean, labanakin ez hainbeste. Orduan, gure duguna da, alik eta ur geixen askatzia. Horregatik, birrintzaia. Hau ez, hau busti binauen. Esaten dabe bustitzen bozu bebai, gero kaltek gutxia bitxe duzula begixetan. Bueno, izosten badozu eta negarringo duzu baiero bai, Horrekin, Patri, ez dizu negarringo duzula, seguru. Bueno, beste berzio batzuk ikusi rezeta honena, eta hainbatetan ikusi ditut, guk gaur hemen irinarekin eta ogi birrinduarekin egingo dugu gero kruspetan ore hori,
baina beste hainbat errezetetan ikusi dut txitxirio garbantzu irina, eta garbantzuak ere erabiltzen dituztela errezeta honetan. Baitu. Bai, hor, askotan, tempurak eta iteko garbantzu irina ohikoa izaten da, eta hemen, ingo diguna da, gari irinak funtzio berdina, baina zaporea emango zion, ez? Kolore pixkat, holan gorriskago eratuko zen, eta zaporea ere emango zion beria. Orduan, hor beste aukera badukazue, kontua da hori, interneten saltzea, izen ikusi duzu horrazpian idatzita jarriko zuten, espero duz, holan belarriakin ez dakit ni gai izango zineten gero idazteko, baina jartzen baduzu interneten buñuelo greziarrak barazkienak, hau hartuko zaizue, eta hainbat errezeta daude, egia da, agertzen direla, eta, denetan, jokaera berdina esaten du, lehortu ondo barazkia, gero nasketa egin, eta ero batzutan bai jartzen da bolatxoak egin eta utzi ordu erdi zero pausatzen, beste ematen legami hau ere ikusi dut bota diotela, orduan pixkat aizetzu hauak egiteko. Gaur ingo ditugu espres da askar. Beraz, etxian zuzen moruan osagaiak nastu, eta zuzenean egin. Eta hemen dago beste errezetak guk, hor Patrik hauntz gazta bota dio. Feta gazta, suposatzen genuen, izango zuela, ez? Greziarko errezeta batean feta gazta, nola ez... Hori bai ala bai? Bai, ero bai. Feta gazta, gainera betxue. Nei, atentzioa deitze dozta, ze hemen Idiazabal gazta, jaten dugu sarrera moruen igual, postre moruan geisha hau, ez? Tradizionalki, baina gero errezetak eta ez dauzkabolan pila bat Idiazabal gaztakin. Eta zu Grezia da soia, Sadri Santorinin hori azte buru honetan, eta dana, entxalada greziarra, fetakin. Empanada greziarra, fetakin. Osa, plater danek, daukie, feta gazta. Da, nik pentsatzen dut, han izango dala bebai, uarte asko dienez eta, bastakit, igual proteina iturri haundixenetarikoa, ez? Baina, nik uste dut, oin gaur egun egia da, sartzen, liburuetan da badaude hainbat eta hainbat errezeta, non saltz, Idiazabala eta zuk esan duzu, ez? Saltza moduan, ero saltzen dutena, ero gainerra iteko, baina Idiazabal gazta, azkenean da, ardi, gazta koipetzu bat, eta horiek ez dira hain ondo urtzen, ez dira hain ondo, agian, ensalada batean jateko niri igual, agian Idiazabala, asko jota Txesarren ensalada batean nolan fin moztuta, horako karratu batzuk, normalean beraie botatzen duten moduan, agian gehiegi iritzen izate, ez? Bada gazta bat, bakarrik, hori gu jaten dugu moduan jateko, ez? Postrerako, azken bururako, eta aina hori postrean, ze bestela, hasiera, legunea dipatu, Patrik, nola Kanarietan da hasieran atatzen dizkizuten gaztak. Idiazabal gazta bat hasieran jate mazu, nik bikain jate du edozein ordutan, baina gero janariari ere hor hauan geratzen da, ez? Hor bakizue, trukoa da, Idiazabal gazta edozein gazta jate maduzue, haua garbitzeko, sagar berdea, koska egiten diozue, eta juten da dena. Hau ez da sagarra, baina bada berdia, eta hemen ikusten duzuen moruan geixaue egin geike, baina ura desente kendu dotzau, orduan, hau egungo da gero, askoz trinku hau bai horia itxasteko hobeto. Orduan daukau tipula eta lusokerra. Hau, hemen dikutziko, eta bitxartian goiaz beste hemen txe. Eta bitartian goiaz hemen gaztak zapaltzen. Orduan, gaztak jarri dugu. Feta gazta, dala ardixana, normalian, eta gero hauntz gazta. Bai, feta gaztak eta itxeitxustean hauntzakin hasi eta baita behiarekin ere, baina bai, orokorrian ardiana da, izan behar da. Hori da, ardixana izaten da. Eta hori izan dakoa, bitxu, gaztekin eta guk hemen Euskal Sukaldaritzan ez ditugu asko erabiltzen. Eta oindala gutxi marka batek idatzi sostan, eta erronka bat botatzen Instagramenako lan baterako, gorgonzola gaztakin. Eta sostan, bitxu, inbiozu, Euskal Errezeta bat, gorgonzola gaztakin bertsionatuz. Da, egin zein gotik honekin. Gazta pastela? Bai, da inauen hori. Da inauen binako gazta tarta, gorgonzolakin. Baina azkenean, zaila da, seguk ez daukagu gure Euskal Sukaldaritza errezeta tradizionetan gazta sartzeko oitxuria, ez? Gauza, igual berrixaua da. Baina, Grezian adibidez, da gauza bat oso edatuta dauena. Orduan, hementxe, feta gazta, eta gero bebai, hauntz gazta. Hau ingo duguna da... sartu gehiago, Bai, zuke moni behiak. Beste arrezeta da, bai, otaz, jarri. Bai, guk hemen, hori. Zanpatu ingo, azkenean,
gaztaketa nahasteko. Honen testuria gero, kruspeta honen testuria aguan, ez da izango gauza bat, holan kroketena moruan krematxua, ez da izango ez da aragi bolein moruan, da gauza bat hori artizaua bezala, ez? Orduan sartu zeike mokadutxo bat, da gazta zatia handi bat auki, beste batek holan gutxi hau, berez, hongo gara holan gutxinaka gutxi. Tutua jarri dut hor, baina tutuak ezena, gaztarekin. Bueno, Gazta mus bat egin aldo, tutu batzuk horrek ingen itxuenak horrek frigito horrekin beteta. Bueno, ja, egin rezetia, egin gazta tarta. Ez dizu balio beste rezeta bat? Beste zer da, berzio beste? Hombre, ja bialiotziet bat. Batekin nahikoa. Batekin nahikoa. Bai, a ber, egia da, guk hemen ahipat, hemengo gazta tarta, kanpoan pila bat entzuten da. Niko ezaguna eta atzerritarrak eta zurietan zer ez Bai. Osa, hemen bada famatu hori euskal gazta tarta, baina gero egisa da, estatu batuetatik eta japoniatik batez betorten dienean, eta Basque cheesecake dala gauza bat, ez dakit. Emon zure amaman erretia Basque cheesecake-an adanik. Ez que nire amamak ez hauen eiken gazta tartarik. Hori izan hauen, nire amamak ez dauela sekula egin, orduan ez dala gauza bat betidanik izan dala tradizionala. Ke ba? Baizik eta zehose berrexa. Eta betiko lehen jatetxetan zen hotza. Hau, eitxe esana, gazta krematxoarekin, hotza gero gelatina botatzen zitzaiona eta marmelada gorreakin. Gero etorri zen kozinatutakoa eta gaur egun hoiek esaten dutela, ez? Basque cheesecakea berandu etorri zen. Lehenengo izan zen, gazta tarta hotza. Hori da. Orea lurrean azpian bizkotxoa ero gaietak indako zerbait eta ero hori txuria hotza jaten zana. Gero etorri zen beste eta hori da famatu da. Hori da. Arrautza. Arrautza gehitxo hotzau eta ointxe ogi birrindua eta irina. Ingo bolako ore antzerako bat, eta hori, arrautza jarri duten hontan, nik uste dut hau arrautza egoera honian dagoela. Nik ez, zuringoa neiko ireki dala ikusi dut, eta hor duan... Ez esan gezorrik, zuringoa ondo zauen, gorringoa bai, usaina bai hona zaukan. Bai, lehenko eta baina, arrautza jakiteko temperatura arrautzak, asko eragiten die, temperatura aldaketak. Eta han egia da, etxean egongo bazan jakingo genitxun toki eta askar kontsumitu behar baditugu, eta toki ilun batean eta aldala freskoan, ez da baraz hori, baina aukeran hobeto hori estanez aseguratzen da, temperatura etxeko estanez beti berdina izaten, honena da oskailuan. Nik ez dudana ulertzen da, oraindik gaur egun, oskailuetako ateetan segati dauden arrautzak kolokatzeko katxarroiek. Oskailuko atea iriki eta itxi den da. Nik oin esan berri dut, temperatura aldaketak eragin iten diela arrautzei. Orduan, hobeto ez da hori arrautzak izateko katxarro hori behar bada eta honena kartoian izatea da, hori esan behar dizuet. Baina hori egon beharko zen, oskailuan, baldan baten, goian, behian, ero atal batean, leku batean, non, alba da niretzako aukeran goian, temperatura fresko egia zeitekoan, goian beti berosia da, hotza asko desaio komeni, eta atean ez dauka zentzurik. Kontakotzen nire teoria? Zurea, bota. Betxu, nik pentsatzen dut, hori izan zala, 80. hamarkadan, 80. hamarkadan be bai, zu gogoratzen zara, honek, egongeletan... Zu jaio baino harina hon zinenean. Bai. Vale, bota. Zu gogoratzen zara, egongeletan, nola egoten zan, olako altzairu bat, DVD-ak eta sartzeko guniakin. Bai. Eta horrek egon ziren saltzen, hamarkada baten, bukaeran jendeak etzauen hori erabiltzen, etzaukan DVD-erik, baina hainbeste inzauien, gero saldo inbizitxustela. Da nik pentsatzen dut, arrautzen horrekin bai... Ta borobildu. Arrautzan egizitxusten pila bat, eta orduen jarri barituzte baiero. Bai, 20. hamarkadatik egizitxusten, 2 milioi, 3 milioi da hor da biz, ondiokan salduna ja, baina... Honena da, erosten ditugun momentu dutik, hartu eta kartoian bertan gehien bat beba izatik, egia da arrautzak idatzita jartzen duela, normalean kaduzia dira, noiz iraungitzen den, baina kartoian hobeto ikusten da. Nahi dut esan, egin badaukaguno eta betaurrekoak jarri behar ditugunak, kartoian ondo garbi jartzen du, hor jatorri eta daukagu, eta kartoia hortan, ondo etortzen dira, gaina babestuta daude. Eta gero arrautza bat, Patrik esan duguena, usaina, lehenengo eta behin kraskatzen dugunean, usain txarra botatzen badu, arrautza hortan nabaritzen zaio. Seinale ona izango da usaina, baina batzundako ez da. Usainetaz berbaitzen, belar fresko honek badaukila usaina. Badauz batzuk albaka bezala, behin hartu,
eta usaintzen da bela. Baina beste batzuk moztu esain pronto, etorten gatzu usain dana. Eta horreitako bat da, aneta. Orduan, aneta. Tamen da botatzen duzunean, hemen akelarre izango du, hemen usain dantza. Izango da usain dantza, gero bebai, agora sartzen dugunien bebai, izango da sapore festa, beraz, bueno, joango gara, gutxinaka perresia, eta gero menda jarri betzat erdixa. Ze gero beste erdixa gordekot tzatziki saltzarako. Bueno, horreza, arrautzak. Beste bat, bakizu porosoa dela, orduan, zer da, zer nahi duzan hortik, haizea sartu iten za, ez da hermetiko arrautzaren oskola, orduan, arrautza bat hartu eta gero eta haize gehiago denbora daukenean, haize gehiago sartzen zaio, orduan zuringoa, gero eta trinkoagoa, gero eta freskoa. Hau da, zuek frijitu barra duzu arrautza bat, botatzen duzunean, da holan geratzen bada trinko dana gorringoan inguruan bilduta, freskoa dela. Irekitzen bada holan pila bat, gero eta, egun gehiago gurekin dara mazkinan, seinale. Hori da, ez dela freskoa. Eta hori nola nabaritzen den baita, uretan jakiteko, arrautza batzuk, egun batzuk, ero aste batzuk gurekin, ze arrautzak hilabete eta irauten dute ondo, aste batzuk gurekin dara mazkitenean, hartu eta jakiteko trukoa da, ontzi bat urarekin bete, bota arrautza bera badoa, freskoa da. Pixkat holan goran, haizea, flotatu inbar du ero, eta flotatzen hasten bala, hori, bota, horrek esan nahi du, lehen esan dudana, haizea sartzen hasten da, eta gero da bere poro txiki horietatik, eta orduan, nahi du esan, haize pila sartu zaiola, eta ez dela freskoa. Eta oso porosua danez, bebai daukotzue, arrautzai sapori emateko aukeria. Jendeak itxen dau taper bat hartu, arrautzak bertan jarri, igual boiur satitxo batekin, gero, ontzi hori tapatu ondo, eta 3-4 egun ostien, aukiko dau arrautzak, boiur horren saporia. Orduan, frikitzen dozunean, arrautza bakarrik, aukiko dau horren ikutua, eta oso goxua geratzen da. Hori, eta horrekin, alde bere kontra inezkero, oskaioan izaten baitu gauzak, ez da, ondo plastikoarekin bildu gabe ero usaina botatzen dutenak, arrautzak hori ere hartu iten du. Orduan, ez dakit janaldugu arrautza bat, ez dakit, zer betxarra esan baina oskaioan txarra ez du, ez izaten, orduan. Edo bai? Ez. Arrautzak ondoa janin behar diela, arrautzak ona die, hor, arrautzak bere kontra ero inzuten izan zen garai bat, arrautza txarra diela osasunan dago ez da izan, gaur egun medikuak eta gomendatzen dute, ez dizuet esango egunero arrautza jateko, baina lasai asko astean 3-4 egunetan arrautza jan aldira, eta ez da berdina arrautza frejituta jan, patatakin aldamenean, arrautza gozi bat jatea. Hor, kaloria kontuan eta zaintzen ibili nahi badugu, arrautza bat azkenean, egozita jan aldugu, ensalada bati bota aldiogu, ero bere hortan bebai, olio pixkatekin, plater batean irikita, olio pixkatekin, dagaz pixkatekin. Arrautzak aukera pila bat ematen dutzu, azkenean, tortitan, gero itxasteko bebai da oso ona, adibidez, honek ez daukiko arrautzan saporia, baina, da, baliabide oso ona, pegamentu bezala itxeko gure horiai, eta gero hori dana itxasteko. Txumenta ikusten dozun moruan, ez dotzat asko jarriko, holan apurtxo bat, eta ontxe, bilduta, egondan, tipula eta kuiatxoa bebai, gehitxuko ona. A ber, zelan geratu da gure... Eta horrekin oin ore bat imar dugu, ez? Hori da. Horrekin. Gatza eta piperbeltza bebai, bota bihotza, ez dotzat bota. Beraz, gatza piperbeltza, eta niretako hau erosuena, gero eskuak garbitxuko ditugu, eskuekin itxia. Eskuekin itxia, ze koiariak intabe bai, aukeria daukoso, baina. Gainera, batzu dimatu dutzi, naska edo gauzi holan eskuak sartzia horietan eta... Nik pila gustatzen gat. Zein emoten dira? Ez dakit bada hau jendiak, orduan. Hemen galdezka zaudete batzuk egongo esaten zerrete da, hau da teknika, guk hemen egin izan dugu behin baino edan, jogur greziarrak lortzeko teknika merkeena eta osasuntxuena. Hartzen duzuelako jogurron bat eta irestontzian jartzen duzue. Honekin zer lortzen dugu? Jogur krematxu bat. Hemen, botatzen nahi dan guztia bere ura da. Ze gaur egun saltzen dituzte hor hainbat eta hainbat jogur greziar moduan, eta horrek egiten dituztena esne gaina botatzen diete. Eta horrekin lortzen dute zerbait krematxua izatea. Guri grezian gaina erakutsi zuten, hartu, esatzean, hartu zure bikotearen honek legin, zein edi honek, media batzuk berriak, erabiligabakoak, lapurtu izkiosuz. Edo
Grezialdian bagauz eta feta ikutua nahi badozue, zabak. Erabiliak, hori, eta bezperan erabiliak. Eta horrekin Roqueforri toke ikutu bat emango diogu, baina bestela hartu eta gaua egun batetik bestera utzi edozein jogurre, jogur naturala, eta kasuntain naturala hemen, bakizu lagun batekin ziala nastuta azukrea edun jogur batekin txatzakian niri. Bueno, zerbait bereziak uste nion da zeta. Gazi gozoa. Ze jogur erabili oso, bau, eta bitzen diot eta azukaratu bat. Haiba, ina izkontu bat, fondo. Bueno, horrela geratuko zaigu, eta azkenean, txatxikiak badauka hori, ez? Txatxikiak da krematxo izan bada. Eta horrela lortuko du jogur krematxo bat. Hori da, krematxu eta itxaskor geratu jako gure horia. Orduan, hementxe bolak itxen ditugu bitartian jarriko sartakin bat olixuakin berotzeko, segero hor ingoitzugu frijitxu. Orduan, oliba olio suabe bat aukeratuko dugu. Bai. Eta hor frijitxuko itxugu. Gero zuek nahi badozue, suabi haua jarri olixua edo ekilore olixuakin be, ondo. Eta gure izan ezkero labanin, harina hauak izeteko, bai, hor daukotzu aukeria. Bai. Erdiraino jarrikot eta gero inda dauzenien alde batetik, buelti emango. Eta gero nahi baldin baduzue, Patrik sentitu den esperientzia hori, ez, Grezian errezeta hau dastatzeana, ez duzu ezetan Greziara joan berrek. Egin alduzu errezeta hau, tapertxo batean sartu eta Bilbora joan. Bai, Bilbora zeba. Bilbon Grezia dagoela. Bilbon Grezian da? Euskal Herritik atera... Dani Santoririnaino Zu Santoririnaino bai, hor, Samame Zumardia, gero Rekalde Zumardia eta Egaina kaleen artean, omen dagoan kaletxo bat, eta da, zuri begiak izten dizkizute, ez? Pum, holako... sekretoko begiak itxi, eramate zaituzte kotxean, hemendi pun, han askatze zaituzte begiak irekita zatuz. Aiba, Grezia nao! Ta bapaten entzutezu, ale, zei, jau! Ta, ostra! Ez da Grezia. Bilbon zaude. Ez dakitan entzungo zu, baina urko kentzun dut zuri mikrofonotik, Ondo txilixoka. Barkatu iruzko. Bueno, hor badago, hori kaletxoa gaina da, hori txuri urdina, eta egia da, ni bertan enaiz izan, argazkietan baino ez dute ikusi, baina argazkiek ikusi eta esatezu, aiba. Bitxia, ez? Bitxia, Bilbo erdixar olako kaletxo bat egotia. Nik Grezian eta ikusi ditut argazkixak eta azkenean badahoria, txurixa da atiak dauzka urdinez margotuta, eta hori bai, burura etorri aljatzu, ez? Olako... Azkenean, dana txuria eta izatea da, zentzua badauka, han beru iten du. Grezian izan genien, pero ondia pasatu gendun, da, zuria da ia dena, zuria eta urdina itxasoarena, ez, eta zuriak hori iten du, eguzkia, pixkat, beltzak etxeak izango hasian, gaizkitxo, eta, kale hori, hor dago, eta, nik, ez duan hor, pelikula, nolako anuntzio bat eroiteko bai, ez? Betxu, ikusi nagoen pelikula bat, txarra. Txarra. Pelikula txarra bada da horrendik, Bai ez. Eta zan, aktore principala zan Arturo Valls, beraz, imagina hauseik, Pelikulian. Ez da gizu zein dan Arturo Valls? Arturo, bai. Mutil. Arturo Vallsen pelikula bat zan, eta zan, bere lagunekin, kueten zan, Interra hila itxera. Bai. Eta dana saben grabauta Bilbon. Orduan, zu, Bilboko ez pasara, igual, ez dakit, baina atalazen zin igual Riberako merkatutik eta ura esan pelikulian Praga. Gero zauzen, Arriaga antzerki hor lekuan. Eta ura esan Paris. Eta dana esan Bilbon grauta eta Interra hila esan. Eta ematen zuen, zeman bizan, gero kroma pila bat, terrible. Trenan konturrekin, ni badauzkan lagun batzuk, hemen ingurukoak, gaina gero urkori kontakotze bat ezautzen du berak. Eta hauek egin zuten, Rusian badago, alderik aldea Rusia trenean, tren bat igarratzen duen, ez da izen bat denboran. Bai, Transiberian. Transiberian, hori da. Beraiek irakurri zuten ez dakit nola, Rusian bigotea eramaten zutela denak. Eta, aste batzuk lehenago, naita bigotea utzi zuten, han pixat, moldatzeko edo. Ez desentonatzen, ondo, itxura bertako hasiela. Kontua da, lehengo inbar zuten, Bilbotik Madrilera, Madrilen hegazkin hartzen zuten, Moskura jute ziren, da eroan tren hartzen zuten. Madrilen 2 egun inbar zituzten, da txuekelan atera ziren parrandan. Esan zuten,
Errusian bihotia inork ez du eramaten. Hain txuekan. Baina txuekan izan ginen erregiak. Txuekako erregiak. O erreginako ez da izo. Oso ondo zainu gintuzten, eta, bueno, barre batzuk, eta hortik anedota. Baina hori bai, gero jo ginenan Errusiarra eta trenean 5 hartaburu bihotiakin, eta euskalduna gaiesek. Esango zuten, honik ez da, Mongoliako estepakoak izango dira hizkuntza arraro horrekin da, bihote horiekin. Bueno, ez dakit, antza orduan, gaur egun ez dakit, baina orduan bihoterik esan ematen, da hauek, badaukate anekdota horrekin, barre batzuk bota genituen. Bueno, barre batzuk ez dakit botako ditugun, baina ontsa gara, honek frijitzen. Bai. Eta, bueno, honek ez dauka misterio handirik. Azkenean, frijitsuta dauzenean, alde batetik buelta emango zeu, gero atara ingo ditugu, eta bueltauko gara segitxuan, saltza itxeko. Hori euskau hemen danak frijitsuta, hemen paperien ikusten da olixoa askatu dauela desente, eta ondjo apurat arintzeko ingo saltza bat freskua tzatziki saltza, bai? Hemen txorien egin jo pare bat aldiz, berez hasiko gara lehengo, lusokerra birrintzen, bai gazta birrintzaileekin. Hau, batzuk itxen daue asalakin, beste batzuk asalbarik. Bueno, nik asalakin egin got. Bai, hor bai iten da biena batzuk, hemen ere ura ondo kentzea komen izaten da, eta batzuek gustatzen zaie kentzea erdiko hasiak. Nik ini izan dudanean, osorik ini izan dut, Eta hau bada, Turkian eta Grezian oso ohikoa dan saltza bat, eta haragi dolan oso ondo etortzen zaiena, eta sarrerako moduan ere askotan saltze ateratzen dute. Hori hau, haragi brotxetekin eta pila zerbitzatzen da. Asko. Bai, hau da, hori, ez dakit, eurak igual, ekialde hurbileko herrialdietan humusa daukien bezala, Grezian daukiet tzatzikia da orduan ataralike sarrera bezala edo lagungarri bezala beste platero batzutan. Bilbon badauz Euskal Herri mailan lehen egon gara ikertzen, ez da? Jatitxe greziarrik zauen edo ez? Gasteizen ere bai, eta hor, pixka behiratzen egon gara, baina, nik egizan enaiz egon batean, bez? Egon naizen jatetxe greziar bakarretan Grezian izan da. Bai. Eta hemengoak ez ditut ezagutzen, baina, nik han bai, eta hemen aipatu izan dut, harrituta geratu ginenaga zenbat jaten da. Eta gainera da, bapatean, mai guztia janariekin betetzen da, dena. Pentsatzen dut, hango kultura gastronomikoa dela gehiago, hori partekatzian plater desberdinak, eta erdixan dana jarri, eta ein. Hemen prozesu berdinak kuiatxoakin egin duguna, bale? Zapaldu, suku ataratzeko, ikmen ikuste duzue, likidua ataratzen dela, orduan, geroz eta denbora gehiago jarri, hobeto guk gaur, espres moduan egin. Eta hasiko gara, saltza itxen. Hemen txauk loditu dugun, jogur greziarra, gaur dana greziakin lotuta dago, ikusten duzue zelako lodixa. Bai. Beraz jarriko hemen. Nik lagoma neukan inzuela txatziki gozo bat. Faltzua, izan faltzua. Berak azkenean, nik teoria hortako naiz. Azukriakin jarri sotzunak edo beste bat? Ez, beste bat. Honek egin zuena da, azkenean txatzikia luzokerra daukago, ez? Pepinillua. Pepinillua, luzokerra niretzako meloi zaporia dauka. Meloian zaporia, badauka itxura holan, pixkan meloiana. Eta arekin zuena, jogur krematxu bat, mendarekin, gero meloia hartu, eta meloia egin zuen txiki moztu ere, eta txatziki bat izango esan moduan, baina ezion bota bakarra zan berakatza. Berakatzik ezion bota, baratxuri ezion bota, beste guztia bota zion. Limoizukua, menda, meloia, eta jogurra. Eta oso goxoa geratu zan, eta azkenean, bazeukan txatzikian ikutu bat, azkenean txatzikia bebai asko da, botatzen dizkion, mendak asko, zapore handia ematen dio, eta erabiltzen ditugun belarru zaintzuak zehikusi handia aukate. Eta olibo olioe botazion pixkat. Bai, nik oliba olioa beti botatzatzat, Erki geratu zen da, izan zen horako, meloiakin apuntatzen dut, hori bai, ez dutela inoiz pro, eta bitxixa pentsatzen gat. Meloia... Holan, ointxe uda dauko gulaia, atejoka, hemen txe. Martine, behin baino behiotan, Martinenean behitu gure garaian geneukan postre freskoena, zan, meloia hartzen duzu meloi oso bat. Eta honek bolak ataratzeko gailu batekin, gero behar dudala, olako batekin. Bolak atera, pila, pum. Geratzen diren beste atal guztiak, ez duzuna bola ez dena hartu, hori hartu irabila gailuan da almibar batekin birrindu ondo. Menda freskoa bota, birrindu,
eta sopa meloian egiten genuen horrekin bakarrik. Eta ero, atal, bola horiek, sopa hortan jute ziren, da jan egiten genuen. Uroi espika putxu batekin? Postre esan. Bueno, hementxe, guretzat zikia ja osagai guztixak nahasitxa, eta ikusten duzu zelako askar itxenan. Eta bukatzeko, bueno, badauko hementxe, Greziako platera, txuri urdina, berez, ezin gaben beste bat aukeratu, eta jarriko, behitxo. Falta da, Davidek hemen musika greziar pixka jartzeko, hemen. Mikiz Teodorakis, ero hola pixka jarria zuen, mesedez. Gu Mikiz Teodorakis, etxen pilatzen zuten genuen, nire jai asko gustatzen zitzaio. Bueno, hemen txeolan oinarri bezala, eta gero jarriko dugu, ogolaxe. Hau da, gogoratza duzu izena? Bai, kuiatxo eta gazta kurspetak. Hemen txegure kolokito keftedes, zatziki santxarik. Jatera. Kolokito bat, mesez? Kolokito bi, hemendik. Zehona. Honek okerra dauka, azten zara jaten. Bai, eta zindozu bukatu. Eta gero, gaur pila bat egin ditut. Posterako toki hotzi. Merezitu gaurko. Eta bigarren moduan postre bat ingo dugu. Zer izango da? Txokolatez betetako banana ostoreak. Oso ondo, baina osaga gehiago daukotzu. Ez bakarrik banana txokolateko ostoria. Izena hiru hauek dira. Bestea da, gero, zerbait apaintzeko. Errez egingo du, baino. Lehenko bananak zuritu eta erditik kanal batein eta txokolatez beteko ditugu. Ostorearekin bildu eta labean 200 gradutara 21 minutuz egin, behin arrotzarekin margotuta. Eta honen lagungarri moduan jungo da horrelako kakao saltza bat, izango dana esne kondentsatua, gehi kakao hautza, bananari gainetik bota glas azukrearekin eta listo. Oso erreza da, aurra dauzkasunentzako ikusiko duzu zer ez eta divertigarria eta polita, eta gomendatzen dizuet, geratzeko gurekin, ze emaitza bertan ikusgarria da, eta bananak eta txokolatea tartean egonda, ezin da txarto ez zerra. Gainera, itxuran, emango da bolako napolitana edo pastelantzerako bat, baina txokolatea berrean aukiko da banana, orduan da fruta da jateko, zela ba itxolan izkutatuta, ez? Ustutzeko, hau da, bolak ateratzeko, lehen esan diana Patri hori, meloiana, olako gailu bat, edo zer, olako antzeko zerbait baldin badukazue, eta asmoa da, horrela, erdia ustu, eta hor barruan, hau bota ez, hau norbera jan, eta hor barruan, txokolatea sartuko du, bero? Ondo. Orduan, gero, ostoriarekin bildu. Olako kanoatxuak edo izango. Etxalupa batzuk ingo ditu hori da, trainerua deituko dio, traineruak, olako itxura honekin, ez, baina. Bai. Bueno. Ulertzeko. Hori da, ulertzeko. Bueno, ustuta eta esan dagoen ez, nino hemen txokolatea sartzen, hola Natalka, nahi duzun txokolatea nik beltza hartu dut, nahi izan ezkero ez neduna txuria, zuek ikusi. Hau, sartu eta zu banana kontuak, Patri. Bai, banana da munduan kontsumitzen den frutarik, gehien kontsumitzen dena. Bai, urtero kontsumitzen die 100 milioi tonelada ekoizten die. 1 tonelada? Bananana, bai. Ez da hau petxarto. Nik uste dut horren erdixa jaten dugula guk. Baina, nire etxean asko jaten da. Eta egisa da, garbixa da jateko, pila bat irauten dau, eta nik eroste ditut berde-berdiak dauzenian, eta pila bat irauten daue. Eta gainera, espaitxuzu jaten be, hori izostu leike, erabile leike postre hau itxeko, postiak itxeko, holan jateko, aukera pila bat ditzu. Eta aukerez aparte, potazioa, C vitamina, B6 vitamina, beraz, nutricionalki interesgarria. Azkenean, laraina gustatzen izki, baina laraina zuritzeko eta pixkan lan gehiago ematen dute, ero. Badaude frutatzuk oso goxua dira, baina lan ematen. Banana da, munduko, ja bera etortzen da, ez? Gaur egun egiten du hemen, plastikozko edukiontziak, eta ez da, ja bere edukiontzian etortzen da, gaina ondo bilduta, erreza da, goxua da, zapore aldetik gainera, biguna da, hortzetako pixkate, eldu bat jaten duzu eta listo. Ez dauka ezer. Hemen, ikusuzue, holako xerra batzuk atara, eta gero... Eta joan biltzen, holan mumia bat izango bazan moruen. Bai, benda bat jarriko diogu, eta
hartu, eta tak. Eta bai inberdieguna da, gero txokolate ez dugunez nahi ateratzea, Bai? behin bildutakoan iztutu pixkat, danean. Hartu, horrela, eta iztutu. Gutxora, kalkula, nik aspaldi etxian egin neukan, eta olako bikin batzen da bakoitzan, nik uste. Bakitu bananazetako benda ona? Agiantzako, bixamonantzako, esaten daue banana ona dela, da sabela sendatzeko balixo dauela, eta odolian azukre maila doitzeko ebai, doitzia ahalbidetzen dau. Orduan, hori, bixamonakin zeuzela, banana irabiatu batein, esti apurtxo batekin, eta... Mendiko lasterketetan nahi, mendiko lasterketa, edozein kiroletan egia da bananak beti daudela, azkenean lehen esan duzua. Potasioa dauka, potasioak egiten duena da, kalambre horiek ez izatea ekiditen du. Orduan, azukre pila bat gaina izaten du. Eta badakizue, azukre maila nabaritzen dela, gero eta helduago banana, gero eta azukre gehiago dauka. Eta azukrea fruktosa moduan izaten da, baina, azukrea dela. Orduan nahi izan ezkero, azukre gutxiagokin jan, pixka berdexeagoak hartu, eta bestela gozoia. Eta hori bai daudenean, itxusiak daudenak, eta hori Patrek esan duena. Izozgailuan sartu, horiek ez botaz, horiek gozoa da gira. Puskatu, moztu, izozgailuan sartu eta irabiatu. Eta ateratzen da hori bakarrik, birrinduta gero olako banana izozki bat, zoragarria, eta oso goxua, eta naturalaz ez dauka, ez zaio botatzen ezer, eta oso ondo gero geratzen da. Bai. Bueno, Beitu, Patre, ez denbora juten nahi zaigulako. Bat egin dut, gero hauek ingo dituguna, arrautzarekin margotu ingo ditugu. Utzi beste biak egiten, margotuko ditugu, eta ero saltza askarri ingo dut, eta, segundu bat. Gure bananak bilduta, eta margotzen labea daukat, hoxe, 210 gradutan, eta honeko 21 minutu ero beharko lukete. Azukrerik eta ez die botako, segero gainetik bai botako die, Orduan. Hau, labera. Eta bitartian, txokolate saltzia gainetik bukatzen. Bai, bitartian, ara, txon. Ai, ama, hau, labea, ez da izu, askotan telefonoakin hitzeiten zaude zeren inguruen, eta ero... Bai, da sartu dozu, ez da. Atara egiten dutzu. Bueno, guk horiek epeltzen sartu ditut, lehen, zelen hau egin da zeuden, eta hemen dauzkagu gure bananak, eta orain, esan dakoa, saltza, olako txokolate saltza azkarra bat egingo du. Bai, berotu barik. Bai, kakaoa hautza, hau da mikatza. Ez da hori gero kakao edaria. Ez, hau da mikatza. Kakao hautza eguneko eguna. Bai, hau da etek esaten duena, etek etxiagatik. Mikatza. Ze txarra. Ez heltzen ekizun zu hori. Ez dakit, igual noiz baitz esan duzu, baina nire buruak nahitan ahaztu egin. Buah, Patri, mesede. Bueno, Ontxe, berez gozotasuna emongotza esne kondentsatua. Esne kondentsatua. Honek ingo diona da, esne kondentsatuari kendu pixkat gozotasuna. Eta ingo dolako turuta bat. Eta honekin, txokolatia bertan bota. Oi, ondo doia. Barruan, ez? Bai. Etxian bez, espasaria intrebiak mauka txikitxo batekin be bai, ondo moldatuko sari, Eta hain? Jose ona. Txik, askar, eta hau... Ze txarto. Ze txarto. Beste daurako txokolatezko txokolatezko eta ur krema bat bai jarri zeike gainetik, azukre hautsa, olako txokolatezko fideuak horre txikitsuak saltzen dituztenak napolitanen da gainen joeten dienak, olako zehose txokolatik iza? Zei egiten nire, atxamara txopetan nahi. Zei. Hola nahi. Azukre bai badauka? Bai, hau gehiago apaintzeko, Egi esan nolan, bueno, bada, begitatik errez hartzen den zerbait. Hainka nioz banana daukata ez txokolatia. Bueno, hemen dauzkazu, gure txokolatez betetako banana ostoreak. Probatzeko desietan, mostuko bat erritxik? Mostu bat, bai, mostu bat. Eta ingo, da holen erakutzeko bai, zelan geratzen dan. Hau gertan? Venga.
Nos. Bitxu, Bete garrixa hor, bananana, joe. Eta hemen daukazue, gaur jan ditu barazkiak eta fruta. Osasuntxo gaur. Super osasuntxo. Gozua benetan, Oso gozua. Hau, kruspetekin bebai, ezin da bakarra jan, dara jambia. Eta horrela junda gure aste artea, lagunok, eskerrik asko hor izatearen, eta bihar hemen espero zaitu. Agur.